urteko garaian, aipatu legegintzaldi hasieratik, gure legegintzaldi hasieratik, lanean aritu beharra ez bakarrik 3 udal hauek, Gipuzkoako beste udal batzuk, beste herrialdetako udalekin eta eragileekin harremana izan dugu, bestetik Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, eta noski nola ez, sagardoaren inguruan dauden eragile edo elkarte ezberdinekin lantzen aritu da sagardoaren inguruan eta sagardoa produktu bezala sustatzeko eta indartzeko produktu marka bat edo sortzeko elkarlan batean. Sektorearen barruan dauden diferentziak direla eta ezinezkoa izan da gureko enuken akordio hori lortzea, eragile publiko zein pribatuen elkarlanerako akordio hori topatzea ezinezkoa izan da, ez dugu lortu akordio hori. Eta hiru udalok, erabaki edo izan dela sinatzen nolabait, sagardoaren lurraldea nagusiki, ez bakarrik nagusiki lurralde hau izanik, eta lurralde honetan dauzkagun baliabideak aprobetxatzeko eta elkarrekin osatzeko eta lantzeko hitzarmen honekin aurre egitea eta gure herrietan behintzat hain garrantzitsua den sagardoa eta sagardotegien mundu hau sustatu eta bultzatzeko asmoarekin. Eta besterik gabe, Andoni pasako dien hitza azaltzeko zertan datzan hitzarmena. Astigarragatik eta sagardoaren urraldetik urtean dagoazkigu ekimen bultzatzen sagardoaren kultura eta sagardoaren turismoa bultzatzeko eta hitzarmenen bitartez hotxatzen ditugu baliabideak eta aberastasun horiek konpartitzea gainontzeko herriekin, eskualde hau sagardoaren kultura biltzat erakagarria dagoa izan ez. Hitzarmenak osatzen dituen ekimen ezberdinetako batzuk ekatuko ditut. Batetik, Hernanik eta Usurbilek egiten dituzten eskaintza sagardoaren munduko eskaintza kulturalak, sagardoaren lurraldeko markapean gehituko dira eta promozionatuko dira. Eta horretarako, kontsatuko ditugu sare sozialak, webguneak eta blogak. Eta gero aipatzeko ere bai, sagardoaren lurraldean badakagu erreserba zentral bat, eta eskuragarri izango dute baita ere Hernaniko udaletxeak Hernanik Astigarraga eta Usurbilgo udaletxeak, erreserba guzti horiek kudeatzeko online bidez. Bestetik, Astigarragan badakagu dagoeneko sagardo bide bat, Santiago Mendiko sagardo bidea ditzen dena, baina esmoa izango litzateke hitzarmen honekin ere jasota dagoena, bai Hernanik eta bai Usurbilen beste sagardo bide batzuk promozionatzea. Astigarragako kasuan, 8 puntu ditu sagardo bide horrek eta historia bat kontatzen dute, orduan esmoa izango litzateke ere bai Hernanik eta Usurbilen horrelako zerbait lortzea. Eta azken helburuarekin hiru bide horiek lortu dutzeko. Bestetik, Astigarragan ere sagardotxea badugu sagardoaren lurraldetik kudeatuta, eta asmoa da, gaur egungo sagardotxean eta baita etorkizuneko sagardotxeak Hernanik eta Usurbilek beren txokoa, beren protagonismoa izan dezatela sagardotxe horretan, beren eskaintza eta beren herriak zalutarazteko. Eta gero azkenik, segurazki hitzarmen honen harira beste ekimen asko ere bai jorratuko ditugu hemendik aurrera, baina dagoeneko ekimen berri bat martxan jartzeko asmoa dago, eta ekimen izan da sagardoaren lurraldea ezagutuz ekimena. Urtero antolatuko da, apirileko azken igandean izango da, eta pixka bat asmoa da, sagardo denboraldiari amaiera emateko ekimen bat izango litzateke. Aurtengo kasuan, Astigarragatik atera, Hernanik pasa, Usurbilen amaituko litzateke, eta bertan Usurbilen, orain zehaztu ez dauden beste ekimen batzun artean, serriak eta sagardoaren inguruko esposizio bat dago eta horretan izango dugu hori gartxikar hitzarmenak jasotzen ditugu. Pixka bat, laburrean, esango izuet akordio honek, hitzarmen honek, sinatzen dugun hitzarmen honek, onura ekartzen diola herri guztiei, eskualde honetako hiru herriei onura ekartzen diola eta sagardogile guztiei. Bereziko inportantzia daukan datu bada, ustez, nolabait gainditu egiten du, betidanik egon den zatiketa hori,
bitan banatuta egote hori, orduan onurak guztientzat izango dira, berdin, ez du inportan kokatzen diren zelkartetan kokatzen diren sagardo bat edo bestea, eta onurak hartu dio ere noski Hernani Usurbil eta Usurbileko ostalaritzari eta komertziari ez. Beraz, gure ustez berri hona da, herriek irabazten dute eta sagardoak ere irabazten duela esan dute.